Ez dakiguna da, hezkuntzalegiaren bueltan, giroaren temperaturea zelakoa izango da hurrengo egunotan. Dakiguna da, eta aurreko astean horren barri behe emoten geuntzuen, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSE Euskadiko Eskerrak zuzenketa bateratua aurkezten ebela, eta horren inguruko erreakzioak heldu zirala, ba, oposizioaren aldetik, besteak beste, Euskal Herria Bilduren aldetik. Atzo, Euskal Alderdi Jeltzaleko Inigo Iturrategaz egiten genduan berba irratzaio honetan hezkuntzalegiari buruz, eta gaur Euskal Herrira Bildura joko dugu. Ikoitz Arrese, EH Bilduko legebiltzarkidea, egunon eta ondo etorri. Alan ekarri, eskerrik asko. Zer moduz abiz? Ondo, bai, lan ez lepo, baina ondo. Lanik ez jatzuela falta, legebiltzarrean. Ez, desde luego. Hezkuntza legeaz, gurean Jaurlaritzako Inigo Iturratek atzo berbaiten euskun, baina pasan astean be, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politiketarako sailburu ordea Miren Dobaran eukiten genduan, eta Dobaranek eta Iturratek esaten euskuen, hizkuntza ereduak naiz eta legetestuaren itzaurrean agertu, aspaldi garandu dirala eta hizkuntza eredu bakotsak bere bidea egin dauela. Entzun daigun atzo Iturratek hizkuntza legeaz atzo azaltzen euskuna. Baina nik uste dut beste hiru alderdiok itun horrekin konprometituta jarraitzen dugula eta aurrera ataratzeko konpromiso hartu dugula. Ezinbestekoa da, 50 urte pasatuta, hezkuntza lege bat behar dugu, berri bat, ezta? Eta hori itunetik zuzenean ondorioztatzen da. Eta horretan ados gagoz danok, ezta? Eta hezkuntza legea dinot, ez da euskeraren legea, ez euskeraren normalizaziorako legea, eztabaidagarri dagoena momentu honetan, hezkuntza legeari gabiz, ez hezkuntza hizkuntza ereduei buruz, legearen helburua da hezkuntza sistema osoa antolatzea. Iturratek gehiago esaten eban, orain dela urte batzuk A eredu monolitikoa eguala, gaur egun A ereduan euskeraz asignatura bat baino gehiago eskaintzen dira lantzen behin, eta D eredua orain gaur egun ingeleseko asignatura daukan ereduetariko bat dala, eta euskeraz ez dala 100-100 emoten, baizik eta lengua, hizkuntza gaztelaniaz eskaintzen dala, eta akaso zientzia edo historia ingelesez. Hizkuntza ereduak legetestuan egondan, garapen horren barri emoten eban atzo diputatu Jeltzaleak. Ikoitz, honetaz guztia, ze gogoeta egiten duzu? Bueno, nik egingo nukena da lehengo atzera begiratu, ezta? 2022ko apirilaren 7an, duela pare bat urte, hezkuntza akordio historiko bat lortu genuen legebiltzarreko lau alderdi nagusiok, gogorarastearren Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak, Alderdi Sozialistak, Euskal Herria Bilduk eta PNVek, denok aitortu genuen hezkuntza akordio historiko bat lortu genuela. Eta horrek suposatzen zuena da, lau alderdi nagusien arteko adostasuna bilatu genuela, gainera bilatu genuen adostasun hori legebiltzarren isla izan zuen, eta legebiltzarraren 180-etik gorako bozkak izan zituen alde. Bertan, hainbat adostasun nuklear lortu genituen, tartean, hizkuntzen aferari dagokionean ere. Eta bertan adostu genuen hori izan zen, euskera ardatz duen eredu eleaniztun bat eraiki behar genuela, ezta? Hori lortzeko, hainbat eta hainbat izan ziren legebiltzarretik pasatu ziren adituak, legebiltzarretik pasatu ziren norbanakoak, profesionalak eta baita hezkuntza eragileak ere. Eta eragile guztien artean adostasun bat eraiki zen, alegia euskal jendartean badago adostasun bat, eta da duela 40 urte sortu ziren hizkuntza ereduak, duela 40 urte sortu zielako A, B eta D ereduak, gaur egun jada ez dute betetzen garai hartako helburuak, alegia A, B eta D ereduek gaur egun ez dute behar bezala euskalduntzen. Zer esanik ez, inork ez du ukatuko A eta B ereduek ez dutela euskalduntzen, eskola bateko patiora joatea besterik ez dago errealitate hori ikusteko, eta D ereduak ere, segun zer ingurutan aurkitzen den, zailtasunak topatzen ditu ere, ikaslei dagokien euskara gaitasun hori bermatzeko. Beraz, adostasun zabala badago, benetan ikasle guztien eskubideak errespetatu nahi baditugu, bestelako urratsak eman barko ditugula hizkuntza eredu hoien nolabait gainditze hortan, ezta? A, B eta D ereduek euskalduntzen ez badute, lau alderdion adostasuna izan zen euskara ardatz duen eredu eleaniztun bat eraikitzea. Bien, hori izan zen duela bi urte terdi inguru egin genuen hausnarketa baten ondorio, eta horrekin batera etorri izan hezkuntza akordioa. Hezkuntza akordioa adostu
hilabete guzti hauetan, 2022ko apirilaren 7tik ona, hilabete guzti hauetan, hainbat eta hainbat elkarrizketa izan ditugu alderdien inguruan, eta aurreko asteetan ikusi duguna da, alderdi sozialista eta alderdi jeltzalearen aldetik barkatu, gidoi aldaketa bat. Eta bat batean, orain arte, eztabaida publikoan eta alderdien arteko eztabaidan ez zegoen faktore berri bat, etorri da mai gainera, etorri da plaza publikora. Ta faktore hori izan da, bi alderdien artean adostu dutela gainontzekoekin inungo kontrasterik egin gabe, hizkuntz ereduak legean agertu behar direla. Eta orduan guk gure buruari egiten diogun galdera da, zer dela eta orain bi urte terdiko eztabaida, gogoeta eta adostasunaren ostean, zer dela eta orain azkenengo momentuan gainera, zuzenketa bat erroldatzen da legebiltzarrean non hizkuntz eredu horiek datozen 30 urtetarako blindatu nahi diren. Ba guk gure buruari egiten diogu galdera hori eta momentuz Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren ordezkariek ez digute erantzun bateraturik eman. Eneko Andoezak, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusiak aurreko astean esaten eban, gurasoen erabakitzeko askatasuna bermatu gura dabela, horren aurrean zer daukazu esateko? Bueno, guk uste dugu hemen bermatu behar dena da ikasle guztiek, euskal ikasle guztiek euskalduntzeko duten eskubidea. Hori da dagoen eskubidea. Ezta Gernikako estatutoak esaten du eskolaren bitartez euskal ikasle orok hezkuntzaren bitartez bermatua izan behar duela bi hizkuntza ofizialetan nahikoa gaitasun, alegia euskeraz eta gazteleraz nahikoa gaitasun. Eta hori da hain zuzen ere hezkuntza akordioan adostu genuena. Bebi irteera profila lortu beharko dutela euskal ikaslek derrigorrezko hezkuntza bukatzean, alegia DBH laugarren maila bukatzean bebi euskara gaitasuna lortu behar dutela, gaztelerazko gaitasuna lortu behar dutela, eta gainera hirugarren hizkuntza bat gaitasun hori ere lortu behar dutela, B bata lortu behar dutela, hirugarren hizkuntzan. Beraz, berriz dinot, hezkuntza akordioan egin genuen planteamendua eta lortu genuen adostasuna alderdi guztion artean, izan zen, ikasle euskaldun elean iztunak ez dina egenituela, derrigorrezko eskolaldi hori bukatzean hezkuntza sistemaren baitan. Eta orain, Eneko Anduezak bestelako interes batzuk lehen etxi ditu, Eneko Andueza ez da hitz egiten ari hezkuntzaz, ez da hitz egiten ari pedagogiaz, hitz egiten ari da berak markatu duen marra gorri baten inguruan. Eta iruditzen zaigu oso kezkagarria dela egin dituen adierazpen batzuk, izan ere iruditzen zaigu abia da handiz hartu duela Eneko Anduezak lehendakari gai izateko nolabaiteko borondatea eta albo batera utzi dituela azkenengo urte bi hauetan eraiki ditugun kontsentsu eta egin ditugun eztabaida guztiak. Hezkuntza legerako testu horretan beste gai askok urteten dabe, metodologia barriei buruz egiten da berba, hezkuntza zentroek autonomian irabaziko dabenaren inguruan be azalpen eta proposamen ugari batzen dira eta horretan adostasuna egon badago. EH Bilduk lege proposamena babesten jarraitu leike gauzak dagozan moduan egonda, gaur egun? Bueno, momentuz guk babesten duguna hezkuntza akordioa da, eta iruditzen zaigu orain maigainera inoizko indarrik handienarekin ekarri behar duguna dela hezkuntza akordioa. Guk gure borondatea etengabe izan da, Euskal Herria Bilduren borondatea izan da, etengabean adostasunak eraikitzea, eta gure jendartean dagoen anistasun guztia kontutan hartuta, ahalik eta kontsentsu handienak lortzea. Nik uste dut, inork ez duela zalantzan jartzen, duela bi urte terditik onako bide guzti honetan, Euskal Herria Bilduren debaterako gaitasuna, hezkuntzaz hitz egiteko eta pedagogiaz hitz egiteko tenorea, eta horren gainean kontsentsu berriak eraikitzeko borondate eta asmoa. Hori kontutan hartuta orain, tokatzen zaiguna da, legebiltzarrean tokatzen dena da, hezkuntza akordio hori arau bihurtzea, norma bihurtzea, lege bihurtzea. Eta guk egin duguna da, 146 zuzenketa erregistratu legebiltzarrean. Eta gure ustez, zuzenketa horiekin bilatzen duguna da, hezkuntza akordioari ahalik eta argitasun eta ahalik eta definizio handiena ematea. Gure 146 zuzenketa horiek oinarrian dute hezkuntza akordioan adostutako guzti hori, eta zuk aipatu didazun bezala, hizkuntzaz hitz egiten dugu, ikastetxeen autonomiaz hitz egiten dugu, sistema inklusiboaz hitz egiten dugu, hezkidetzaz eta sexu heziketaz hitz egiten dugu, ez segregazioaz hitz egiten dugu, eta hainbat dira maigaineratu ditugun gaiak. Iruditzen zaigulako, legetestuak, legebiltzarrean dagoen legetestu horrek, baduela hobekuntzarako margena.
Beraz, gu horretan gaude, hezkuntza akordioaren parametro hoietan mugitzen ari gara, eta ikusiko dugu, urriaren 19tik aurrera irekiko den legebiltzarreko eztabaida hortan, datozen aste guzti hauetan, zer nolako abagunea sortzen den, eztabaidarako, adostasunak eraikitzeko, eta benetan, etorkizun baten bozkatu beharko dugun lege horren aurrean, Euskal Herria Bilduren erabakia definitzeko. Jeltzalek eta alderri sozialistak berbatutako zuzenketa hori itzaurrean jasoten da, itzaurrean egoteak, esan gure dau, legealdetik lege normalik ez daukala, eta kasu horretan horrek justizia bidean zuzenean eragin eukingo leuke. Zuentzako zuzenketa hori marragorria da, ala EH Bildurentzat gai horretan sukalde lanerako be zirrikiturik badago? Bueno, nik uste dut, sukalde lanerako aukera irekita badagola, eta guk gauzak negoziatzeko atea ez dugu inungo momentutan itxi. Baina bai eskatuko genukena da, behintzat, zuzenketak erroldatu dituzten bi alderdiek azaldu dezaten zuzenketa hori eta gainontzeko guztiek zer nolako norabidea eta zer nolako helburuak dituzten. Guk argitasun oso azaldu ditzakegu eta bertsio publiko bakarra eman dezakegu erroldatu ditugun 146 zuzenketen inguruan. Edozeinek erroldatu ditugun 146 zuzenketan inguruan galdetzen badigu, guk erantzun argi eta bakarra eman dezakegu. Orain, alderdi sozialistak eta alderdi jeltzaleak ez dute bertsio bakarra ematen erroldatu duten zuzenketa horren inguruan, eta guretzako gobernua sustengatzen duten alderdien partetik bertsio bateraturik ez emateak larritasun puntu bat ere pizten digu, eta hitzaurrean horrelako tamainako eta holako ez dakit nola esan, deskonfiantza eta anabasa sortu duen zuzenketa bat erroldatu izanak, guri iruditzen zaigu benetan helburu pedagogiko eta hezkuntzako helburuei baino bestelako helburu batzuei ere erantzuten diola, eta horregatik iruditzen zait kezkagarria dela, eta beraz guk eskatzen dugun bakarra da argitasuna eta bertsio bateratu bat. Zure berbetatik ondorio estatu behar dugu orain arte Anduesa jaunak, Bildarratz jaunak edo Dobaran Andreak emondako azalpenak ez dirala nahikoak. Beitu, guk argitasunez esaten dugu, Miren Dobaranek egindako adierazpenetatik gertuago gaude Eneko Anduezak egin dituen adierazpenetatik, baino Miren Dobaranek esaten duena delako hizkuntza ereduak gure ikastetxeetan dagoeneko gainditu diren errealitate batzu dira. Gaur egun D eredua era bat orokortua dago gure hezkuntza sisteman, gure lurralde guztietan, eta D eredua leku baten, herri baten edo bestean, auzo baten edo bestean oso ezberdina da, eta gaur egun D ereduko ikastetxe baten errealitate oso ezberdinak ditugu. Euskerazko eredu orokortua da D eredua, baina gaur egun ikasgela baten hizkuntza ezberdinak ditugu, eta izan ditzakegu euskeraz bakarri dakiten 3 urteko aurrak, izan ditzakegu euskera eta gaztelera menperatzen duten 3 urteko aurrak ere gela berdinean, eta izan dezakegu adibidez Pakistanetik etorritako 3 urteko aurberri bat, zeinek ez euskeraz, ez gazteleraz, ez dakien hitz egiten, eta beraz D eredu hori erabat malgua da gaur egun. Eta hori herri edo auzo bateko ikastetxetik lurralde guztietara zabaltzen baldin badugu, gaur egun esan dezakegu ereduak nolabait gaindituak daudela, eta Miren Dobaranek hori azpimarratu zuen. Baina aldiz, alderdi sozialistako bozeramaileak esan zuena da, beraiek nahi dutena dela A, B eta D ereduak lege artikulatu honetan agertu daitezela eta gainera blindatu. Eta gure ustez hau erabat anakronikoa da, izan ere, hizkuntza eredu hauek duela 40 urte definitu ziren, eta atzera begira da botatzen baldin badugu edo zein entzulek ikusiko duena da, ni neu nintzen jai orain dela 40 urte, eta hizkuntza eredu horiek ja martxan zeuden. Duela 40 urte, gaur egun ezagutzen dugun telebista eredua adibidez, ezen existitzen, digitalizazioa ezen existitzen, gaur hemen izaten ari garen solasaldi hau grabatua izaten ari da, ondoren Twitter bitartez zabaltzeko. Duela 40 urte, hori existitzen ere ezten egiten, beraz, 2023ko jendarte honetan, 2023ko Euskal Herriaren errealitate honetan, esatea, datozen 30 urtetarako blindatu nahi ditugula oindala 40 urte sortu zian ereduak, iruditzen zaigu anakronikoa, eta benetan hezkuntza eztabaidarekin inungo zerikusirik ez duela. Eta adibide bat jarriko dizut. Nik parte hartu dut legebiltzarrean egon diren hezkuntzako eztabaida guztietan, prozesu guzti hau martxan jarri zenetik. Eta Vox, Ciudadanos eta PPek gonbidatutako adituak izan ezik,
gainontzeko hezkuntza eragile, gainontzeko hezkuntza aditu, gainontzeko linguista, unibertsitateko kide guztiek esan digutena da hizkuntza ereduek ez digutela balio B2 maila amesten dugun euskarazko B2 maila hori lortzeko. Alegia, espada espainiar eskuinak eta espainiar ultra eskuinak gonbidatutako kide gutxi hoiek baiestapen konkretu bat egin ez dutenik hizkuntzaren aferaren inguruan, gainontzeko gehiengo zabalak legebiltzarrean esan dute hizkuntza ereduak gainditu behar direla eta benetan euskal jendarte elanistun bat nahi badugu euskara ardatz izanik, ba bestelako tresna berriak sortu behar direla 2023ko jendarte hontan. Ba, ikusiko dugu gai honetaz eztabaidatzeko osoko bilkurea urriaren 19an helduko da eta orduntze alderdi politikoek aurkeztutako zuzenketei buruz egingo duzu berba eta ikusiko dugu akabuan adostasuna dagoan gai honetan ala ez. Madrilera begira pareuko gara Pedro Sánchez barikuan batzartuko dalako Euskal Herria Bilduaz, EH Bilduko Mertxe Aizpuruagaz batzartuko da Sánchez jauna, balizko gobernu baten EH Bilduren aldekotasuna bilatzeko, investidurarako aldekotasuna bilatzeko. Aldekotasun horren truke, lurraldetasuna kontuan hartuta edo autogobernua kontuan hartuta, zer eskatuko deutzazue Sánchez presidenteari? Bueno, guk aste eta hilabete asko daramatzagu Alderdi Sozialistarekin hitz egiten eta negoziatzen Pedro Sánchezen investidura hori, ezta? Guk argi eta garbi esan genuen hauteskunde kanpainan eta lema horrekin aurkeztu ginen hauteskunde kanpainara eta esan genuen ez dugula inundik inora utziko bloke reakzionarioa deitu dugun hori, alegia PPek eta Vox osatzen duten bloke reakzionario hori heldu dadin gobernura, alegia bestelako alternativa bat bultzatuko genuela eta Euskal Herria Bilduren esku egingo genuela gure esku zegoen guztia bloke reakzionario horrek ez dezan gobernua lortu. Eta horretan ari gara. Eta horren erakuslera, ostiral honetan, Mertxe Aizpurua gure bozeramailea Madrilgo Kongresuan bilduko dela Alderdi Sozialistako kandidatuarekin, ezta, Pedro Sánchezekin. Eta gure jarrera argia da, guk Pedro Sánchezen alde egingo dugu. Inungo zalantzarik ez dugu. Egin ditugun adierazpen guztietan horrela adierazi dugu. Eta gure ustez, aukera leio berri bat irekiko da bigarren legislatura honetan, koalizio gobernu, osatuko den koalizio gobernu horrekin. Gainera, orain, inoiz baino argiago dago lurraldetasunaren aferak hartuko duela zentralidadea, ikusten ari gara, bai alderdi katalanek eta baita euskal alderdiok ere, maigaineratu dugula, eztabaida hori, ireki behar dela, irekiko da legislatura honetan, eta gure ustez aukera leioa da, naziotasunaren afera eta lurralde antolamenduaren inguruko eztabaida lehen lerroan jartzeko, eta beraz, iruditzen zaigu euskaldunok eta Euskal Herria Bilduk aukera hori ere baliatuko dugula noski lurraldetasunaren afera maigainan jartzeko. Eta EH Bilduren eskutik Pedro Sánchezen gobernua nora joango litzateke, ze alderri katalanistek egin dabe berba, amnistiari buruz, erreferendumari buruz, Eusko Alderdi Jeltzaleak Iñigo Iturrateren ahotik atzo esaten euskun aldebikotasuna edo nazioaren autortza eskatzen dabela, zer eskatzen da EH Bilduk? Bueno, ba guk ere gauza hoietan oso argiak izan gara denbora guztian, ez? Guk aldaketa sozialak, hobekuntza sozialak, euskal jendartearentzat hobekuntza sozialak ekarriko dituen koalizio gobernu bat nahi dugu, gobernu aurrerakoi bat nahi dugu, hobekuntza sozialak ekartzeko eta azkenean euskal jendarteak ere ba, bere bizitzetan aldaketak ikusi ditzan eta hobeto bizi gaitezen. Eta horretaz gain, plurinazionaltasunaren inguruko eztabaida ireki beharra dago eta hilabeteak izango ditugu aurretik, lau urteko legislatura bat izatea espero dugu eta beraz lurraldotasunaren aferari ere helduko diogu. Orain arte, azkenengo lau urteetan aldaketa sozial nabarmenak etorri dira Euskal Herria Bilduk bultzatutako negoziazio ezberdinen ondorioz ere eta lurraldetasunaren aferari heldu ez bazaio ere orain eskuartean dugun investidura saio horrekin eta etorriko den legislatura berri horrekin lurraldetasunaren aferak lehen lerro politikoa hartu du eta horretan inbertituko dugu guk. Dena den, askotan Euskal Herria Bilduko ordezkari ezberdinok esan dugu guk lan asko egiten dugula, isilpeko lan asko egiten dugula eta komunikabidetan titularrak ematea baino lan izigia egiten dugula eta gu horretan ari gara. Amaitzeko, osasunari buruz berbagin nahiko neuke zeugaz, izan be pasan astean lagebiltza arrean gazteen artean edatzen diran sexu bidezko gaizotasunen kutsatzen ganean egin zendun berba,
horrek areagotu dira, kutsatzeak areagotu dira zoritzarrez, eta gai horretan prebentzinuari buelta bat emon behar jakola, esaten zen duen Gasteizko Ganbaran emondako berbaldi horretan. Buelta bat emon behar jakola prebentzinuari, zelan baina? Bueno, nik uste dut hemen arazo larri batetik abiatzen garela, ezta? Gotzone Sagardui osasuneko sailburuak berak uda baino lehen adierazi zuen diagnostiko baten ondorioz sexu bidezko transmisioen infekzioen transmisioa areagotu zala eta esponentzialki igo zala azkenengo urteekin konparatuz eta uda etorri izan, infekzio horrek handituz jarraitu dute eta konturatu gara, iraia heldu dala eta iraian inungo bitarteko inungo nobedaderik ikusi ez dugula prebentzioan eta osasun praktika guzti horietan, ez da? Iruditzen zaite ez dela kaso izolatu bat, Osakidetzak pairatzen duen nolabaiteko tentsionamendu eta egoera larriaren ondorio ere badela sexu transmisioko infekzio hauen afera, eta guk eskatzen duguna da, ba, azken finean, logika guztiak eskatzen diguna, ez da? Prebenitu bar diren infekzio batzu diela, eta horretarako, benetan tinko eta eraginkorrak diren kanpaina komunikatiboak egin bar dira, sexu heziketa oinarri, adin goiztiarretik abiatuta, baina jendarte guztiari zabaldutako kanpainak behar beharrezkoak dira, eta gero bigarrena, noski, Osakidetzak bitarteko eta baliabide gehiago behar ditu, ikusten ari garelako, infekzio, sexu transmisiozko infekzioen ambulatorio espezializatuak, gainontzeko Osakidetzako ambulategiak bezala, kolapsatuak daudela, eta Neroni gertatu zitzaidan, iraian zita eskatzera joan, eta azara bukaerar arte zita hori ez zidatela ematen, alegia, hiru hilabeteko itxaronaldia, itxaron behar dugu, gainontzeko Osakidetzako beste esparrutan gertatzen den bezala, baina iruditzen zaigu sexu bidezko infekzioen transmisio honetan beharraina esfortzurik egiten ari ez dela osasun sailetik eta guk eskatzen duguna hori da. Prebentzioa, prebentzioa, prebentzioa eta gero osasunean ambulategietan baliabide gehiago jartzea. Ba, gai askoren inguruan jardun dugu berba, gaurkoan EH Bilduko legebiltzarkidea da Nikoitz Arresegaz. Ikoitza, eskerrik asko gurera etortearren eta martitzen ona eduki. Eskerrik asko zuei.